Oso ondo kadrilla, tira, epaimaikidiak ere lan zaila egin jozkue, ez dik ekarri dozku hemen ze ondorixo daren, eta mesedez eskatuko dutzau, izaskun labaien, Bergako udalan izenian, hemen izango da, sari banaketara etor da illa mesedez, eta Ekine Bilbao, Bergarako musika eskolatik baitxa, hemen zate, claro, prest. Oso ondo, bueno, dano gare, beraz, sari banaketiai ekingo dutzau, hirugarren saritxeke hasiko ga, atzetik aurrera, hirugarren saritxa garaikurra eta 170 euro dia, eta gaur leso aldera doia. Maider Aginaga eta Iker Belintxonentzako da hirugarren saritxa. Susto eta guzti mehikoa indabe. Urakana erak dia honek. Zoriona, bikote. Zorionak. Merezitzako hirugarren sari horregatik. Eta bigarren sarixa, garaikurra eta 180 euro dienak, Bergan gelditzako. Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo. Izaskunek eta Ekinek. Garaikurra eta sarixa emoten dutze. Bigarren zailkatutako bikotiai. Zorionak. Saioa eta Julen. Eta Moises Azpiazun omenezko 33. bikotien dantza txapelketa hontako lehengo sarixa, Pasaia eta Irura Edoia. Idoia Besada eta Xabier Artola. Eurak die, aurtengo irabazliak eta jasoko dabe, udalak emondako garaikurra, txapela, zapixa eta 200 euro. Baitxa. Txapeldunendako, txapela ederra. Zorion apa, lehenengo zailkatuen, txapeldunei. Eta hoi bezala,